Etxebarrin gauz, Etxebarriko BHI institutuan, proiektua gugaz deitzen da, baina enpresa esteibi gelda, eta lantzen dugu Agenda 2030ko ODS-ak, eta aurten gabiz lantzen genero berdintasuna. Asunto da lantzen dugula gai hau teknologiaren erabileraz eta erabiltzen dugu betaurrekoak, realitate virtualeko betaurrekoak apurbet gai horren inguruen modu divertigarriago baten eta apurbet teknologia hau erabilite bai apurbet esteko edo modu ez dakitzelan esan, pedagogikoago bat erabiltzeko bai. Olas honetan, hori genero berdintasuna lantzen dagoenez, kokatzen dira emakume baten papelean eta erronka desberdinak bete behar dituzte. Igual etxeko ardura batzuk bete, gero lanera joan, eta apurbeto lan. Behin jolasa eginda, egiten dugu eztabaida bat hori edo gai apurbet ja horren inguruan sakonketa gehiago egin. Nik uste teknologia honek emototzera bai aukera gaiari modu hobeago bat hartzean edo divertigarriago bat hartzean bai. Osa da erraminta oso bat pedagogia egiteko bai askonean.